Zigarren mailako lehenengo taldean gara eta harreman funtsioko aurkezpen bat egin dugu zuei azaltzeko. Beñat Núñez, Nerea Raraz, Altxor Argote eta ni neu Asier Aurrekoetxea egin dugu aurkezpena. Harreman funtzio, nola egiten dute? Nervio sistema bi zati daukate. Nervio sistema zentrala eta nervio sistema periferikoa. Zentzumen organoa. Lokomozio aparatua bi osagai dauka, eskeleto sistema eta bide sistema. Ez bonetako sistema endokrinikoa. Bi osagai bat dauka, endokrinikoa. Nola egiten dute harreman funtzioa. Harreman funtzioari esker, kanpotik diren gertatzen diren aldaketei erantzuten diogu. Zentzumen organoa. Bost zentzumen daude. Ikusmena, ukimena, entzumena, dastamena eta luzaimena. Lokomozio aparatua. Pertsonek 200 mezu baino gehiago eta 600 eta 50 bihar inguru dituzte. Hau da bihar sistema argazki bat eta hau da sistema argazki bat. Nolakoa da nervio sistema? Egun bakar batez osatuta dago. Neuronak deritzen zikloak osatuta daude. Bi zentral osatuta daude. Nervio sistema zentrala eta nervio sistema periferikoa. Nervio sistema periferikoa. Nervio osatuta dago. Sistema nervio zentzumen organotik nervio sistema zentralera eramaten dute informazioa. Nervio motorra. Nervio sistema zentraletik iharrera eta beste organo batzuetara eramaten dituzte aginduak. Neurona. Oso forma figurriak dituzte. Luzakin ugari dituzte alde guztietan. Neuronek hiru zati horretan hiru zati hauek dituzte, gorputza. Zati horretan daude nukleo eta organoak. Dendritak, haien bidez informazioa jasotzen dituzte. Dute neuronek. Azoia, informazioa bidaltzen dute beste neuroni batzuei eta horrez gain aktiboak bidaltzen dizkie gorputzeko organoei. Nervio sistema zentrala. Encefalo eta bizkarrezur muina. Borondatezko mugimendua. Borondatezko mugimenduak asko dira. Garunak aginduak sortzen dizkigu. Nerbioen bidez iristen dira aginduak giharretara. Nahita egiten ditugu. Adibidez, baloi bat txertaterakoan. Ikusmen organoek baloia ikusten dute eta nerbioen bidez informazioa garunera doa. Garunak informazio hori interpretatzen du eta nerbioen bidez giharretara doa. Giharrak uzkurtzen dira eta baloia joa da. Mugimendu erreflexioa automatikoki gertatzen dira. Askoz azkarrago erantzuten du gorputzak eta bizkarrezur muina jasotzen du informazioa. Adibidez, sua ikutzerakoan eskuak egingo du informazio ukimen organoen informazioa jakina hasiko du eta informazioa bizkarrezur muinera joango da. Bizkarrezur muina interpretatu eta informazioa giharren
eskura doa, eta giharrak bizkustuko dira eta eskuak kendu ahal izan du. Lokomozio aparatuaren funtzionamendua. Giharrek nerbio motorren bidez jasotzen dituzte garrunak eta bizkar-esmuinak bidalitako apuntuak. Gihar batek apuntua jasotzean bizkutu eta txikitu apuntua irudio honen jasotzen antagonistak deritzea bat daude. Elkarren kontrako mugimenduak egiten dituzte. Antagonistak giharrak hauek dira. Bicepsa eta tricepsa. Bulin endokinoa. Hipofisia ganglionean dago eta organo batzuen funtzionamendua zuzentzen du. Tiroidea, tiroxina deritzo. Horren bidez egiten ditu mantendu gaiak. Pankrea intsulina sortzen du eta azukrea erregulatzen du. Emakumeen gluteak eta gizonen barrabilak sexu hormonak sortzen dituzte. Sistema endokinoa. Sistema endokinoa bulin endokinoaz osatuta dago. Bulin horiek hormonak sortzen dituzte. Ez gonadezko giharrak automatikoki joaten dira eta guk pentsatu gabe egiten ditugu eta ez dugu behar ez diogu gauzak esaten bera egiteko. Barne koordinazioa zer da? Barne koordinazioa harreman funtzioa zati bat da eta nerbio sistema egiten du. Nerbio sistema zuzentzen du.